Gaur Basauriko udaleko Bizkaiko Batzar Nagusietako eta Eusko Legebiltzarreko ordezkaritza bat Bizkaiko EH Bildutik etorri gara Basauriko Edesako lantegira, bertako langileekin bat egitera eta esatera Fagor auziaren konponbidearen parte izan behar dela baita ere Edesako langileen egoeraren konponbidea. Herri erantzukizunez jokatzeko garaia dela uste dugu eta zentzu horretan erakunde publiko guztien inplikazioa beharrezkoa izango da, bai maila lokalean, bai herrialde mailan eta noski Eusko Jaurlaritzari dagokionez. Baina aruntzago joan da larrialdi egoera oso gorri-gorrian dago Fagor auziarekin eta beraz finantza neurriak ere berehala hartzeko garaia iritsi da eta bertako entitate finantzieroen apostu sendoa beharrezkoa da erreskate industriala eman dadin. Ez bakarrik Fagorren kasuan, baita ere bertoko ehun produktiboak izan dezan benetan etorkizun bat berrikuntzaren bidetik eta eredu aldaketa sakon baten bidetik. Beraz, mokoka ibiltzeari utzi eta apostuak egiteko garaia da. Eta espekulazioan inbertitu beharrean, benetako ekonomian inbertitzeko garaia da.